Kaiko 3. punto. Erliebea, kontzeptu. Zer da erliebea? Litosferan, lur azalean agertzen diren forma itxura desberdinak. Izan daitezke guk ikusten ditugunak itsaso kanpotik daudelako, baina bebai egon daitezke itsasoaren ondoan. Oinarrizko forma, hemen dituzu, gehienak ezagutzen dituzu, kontinentetan, mendia, meseta, lautada, bailara, depresioia, bailara edo arana, berdin, artzipelago, bauaz komentatzen, ozeanetan. Hemen irudi horretan agertzen dira gehienak, penintzula, zer izango da penintzula? Ia irla bezalakoa da, baina lotuta dago litosferarik puntu batetik. Llanura, laua, den leku bat, arana, ibaiak eta mendien artean dagoena, mendia, aldapatzoa diren lekuak, kordillera, mendilerroak, mendien multzua, lautada, begiratu lautada eta llanura gauza desberdinak dira. Lautada izango da, biak dira laua, baina meseta dago ja goikalean. Ikusten duzue, hemen dagoen zera hori, ez dago hemen. Hemen egonez gero, lautada litzateke. Hemen goian dagoenez, lautada, bale? Badia edo golkoa, itsasoa sartzen denean, itsas muturra ateratzen denean, ismoari deitzen diogu zati txiki horri, lotzen dio zera. Zati txiki horri kontinentoarekin. Irla, urez beterik dagoenean, eta artzipelago irlen multzoa da. Hemen ikusten dituzune, itsas ondoan bebai dagoela formak daude mendia, daude mendilerroak eta baretara. Kontrolatu behar dituzun oinarrizko zera hori liebe formak hauek dira. Guazen komentatzen. Mendikateak, Afrikan, Atlas, Amerikan, Andeak, Rokosas, Sierra Madre, Asian, Himalaian, Europa eta Asia, erdian edo hobietan daudelako Kaukasoa, lautadak, Amerika, Amazonas eta Pampa. Kontu importante bat, mapetan ikusten duzuenez, lautada horiek berdez daude, zergaitik, koloreak oso diresgarriak dira mapetan, gero eta ilunagoa direnen, gero eta altuagoa da leku hori. Ikusten duzue, Andes, Rokosas, Himalaya, marro ilunian daude, baina lautadak berdez. Adibidez hemen ikusten dugu, zera hori basuago izango direla, baina hemen handiago, ilunago delako. Jarraitzen dugu. Mesetak, Amerikan, handetako goilautada, eta Asia, tibeteko goilautada. Golkoak, itsaslur muturrak, hemen dauzkagu. Afrika, Buena Esperanza. Amerika, Hornos. Golkoak, Amerika, ikusten duzuen, nola sartzen den ura lurrean, Mexikoko golkoa. Asia, Bengala eta Pertsikoa, hemen sartzen dena. Penintzula, Amerikan aurkitzen ditugu Alaska, Kalifornia, mila pelikuletan ikusi duzuena, eta Florida, bestea. Asian, Anatolia, gaur egunean Turkia dena. Arabia, Korea, hemen, Korea eta Indostan. Gaur egunean India, Bangladesh, hemen daude. Uharteak eta artzipelagoei begira, Afrika, Madagaskar, Irlandi hori, Amerika, Kuba, Groenlandia, Terranova, Asia, Borneo, Filipinak, Japonia, Ceilan eta Sumatra. Ozeania begira, Guinea Berria, Zelanda Berria, Tasmania.